Zuzatoz hemen, Aretxondo jatetxetikan, konta nola ziguan proiektu, nola iritsi bertara? Ba, oindala 7 urte, honintzen beste leku baten lanien, da ni beti, esan dut, ni sukaldaritza izatea asko gustatuko litzaidake bai karo. Azkenien, beti esaten zu, ez dako zu denporarik. Nire kasuen ez dako zu denporarik. Da nio nahi, bihar askotan, da gero parora jo nintzen, urte bete, da zen eban, eskola batera jo nahi, da ikasten apurtxu bet. Sukaldaritza ikastea juntzinen hori. Sukaldaritza ikasten bai. Eta hori baino lehenu ordu, ze gauza, ze lan mota intzen dituen hori baino lehenu? Danataikuen jo nik. Bai. Bai, danataikue. Ni hasi nintzen metalien. Metalian. Ikasi neban markinen. Ados. Da onai urte asko, Zeite zenun metalian, adibidez? Metalien eitzen eban hori, torno, fresadora, horrelako gauze danak. Nire aitare hola zigua metalian eta zezate zizuen tornoko gauza puskatute ziala, o tornillo galderan zizatatze ziala, o... Ni puskatute nebazan. Ni puskatute, ados. Eta bueno, orduan metala galde batea utzi, eta gero zuzenian hasitzen sukaldaritza ikasten, edo beste lan asko esan dezure behintzen ditula. Obran bebai egon nahi, non egon nahi gehiago, egurregaz. Egurrak ine bai, burnilla, egurra, arrilla, dana arrilla ez, bueno, zementua, o masa, no? Cemento esporlan egon nahi. Bos urte hon nahi arbizun bizitzen. Vale. Da, horra, txirako denatan egon nahi ni. Eta esan dezu, paroa juntzinean, eta ikasten hasi zinean, ez da? Bai, esan eban, urte bete dakotelez, paruna, ikasin got niri gustatzen daztena. Nun ikasi zen duen? Artxandan. Bai, egon da nao, nian gozogintzako kursilloen batean egon da nao bertan bai. Ondo da, niri, Bai. Ondo formaten dabie da... Eta zintzen un urtebeteko kursilloen bat, o kursillo motxen bat, edo? Ni azikeran, pentsan eban urte bate bat karriken gon nebala. Bai. Jo nintzen bertora da asko gustaztelez azkenien urte bizak nebazan. Ados. Osa, erdi mailako zikluatea zen duen, ez da? Bai, hori. Ona. Da gero, aizian jatetxera joan nintzen. Aizian jatetxea, ze praktikak edo lanea? Bai, praktikak eitzen, kosemigaz. Hortik ja, Aretxondora, da Aretxondo nau, ja, da zut urten hortik, ja. Aretxondon, darutaz baina Aretxondo ja da zuria, zuk eramaten dezu. Edo zuzea eramaten duna zukaldia. Ni eramaten dutena da Aragizen partidie. Aragizen partideko zukaldia. Txef de parti esaten alez. Vale. Ta ni beti nau berton, da Aragizetan nau ni. Hori, esan dekela plater txikiak ite ditukela denbora azkarren, guain basekia tete bende bai, que me estás contando zen ateatzeizela ire platera egiten. Nola hasiegau, kontaiak? Hori, neure txien, karo, lehenengoko konfinamenduen, neure txin hasi nintzen, irualki minitxe, bat bestin ganien, da mobile goiko mandan... Tripodi eiteko. Bai, da, tripode bategaz, kameko tripode bategaz, da goma bigaz, horri mintzen eban, da etxeko eskatxan hasi nintzen. Tontu eitzen. Hasi nintzen, platera errezak eitzen, errezeta errezak, da gentiri esaten zelan eitzen dan, bai. Da gentik ikusteko erreza dala, ez dala ingatxa. Eta hortikan saltua telebiztara nola indek? Gero harremanetan iminin nintzen ETV bikukaz, da eurek esan dozien joa. Behaiek topatu ziren, edo hijo nintzen behaiena, edo nola izan nuen? Ez nahi akordaten ondo, bai eurek mensajikaz edo hasi ginen, da eurek esan dozien joa, da guzu graba, etxin grabaten zune, bai geuretxako. Da zantzatien, venga, da neura nahiz etorzan, kam txiki bategaz, da kam txikizegaz hasi zan grabaten, da, karo, han dana zauen perfecto, bai, induzio biztukeran, mikrofonugaz edo zuzera itzen zauen, danzan entzuten zan. Da, lehengoko grabazio ez, super grazioso izen zan, ze, karo, nire nahi zipasazan neure albotik, holan, da nire esan doztien, dile a tu hermano que se pare, que hace de antena. Da nire nahi zion zan, holan, neure albuen, da holan grabauen gendun lehenengoko bidarrez. Bela horman kontra, da holan hasi ginen. Ona. Hola hasi zinean, baina zuk adibidez, bide hauek, nun hasi zinean argitaratzen, o nun izan zan, web horri baten, edo Instagramen, edo nun... Bai, Facebooken hasi zinean, bai. Da, gero itxen dutena da, horre danak, YouTubeko kanal bat dako denik, Alex Duque, dakona izena, da bertora igoten dutaz. Da, orain orain platora nue.
da eurekaz eitzen dut. Que me estás contando, erderaz eitzen dut eurekaz, da han, karo, han bakarri dakuz 7 minutu. Da 7 minututan, Tita, bai, batzuetan 5 minutu, da zuzenien da. Da han eitzen dudana, korrike, da urteten dauelez. Bai, bueno, Bueno, gustora, esperientzia horrekin, ose? Bai, gustora, bai. Bikain.